1984 irailean edo. Izan zen batzeko musika herri osoaz. Lehenago ziren auzoetan eskola txiki batzuk eta asmoa izan zen dana eskola txiki guzti hori batu beste baten edo. Zabaldu da asko eta gero honi bereitasuna handiena izan da nolabait arlo ruraletik pasatu da gutxu bat urbanora, ez? Lehen hasieran sortu zanean dute baserritarra zirela izaten duen edo hemen egon zirela eskola txiki batzuk inguruan sartunda, horretaz eta proposatu ziguten hemendik ingurugelatik edo Eusko Jaurlaritzaren ingurugelatik proposatu ziguten sartzeko eta guk sartu duen 1988an edo. Bai, eskola txikiak berantza joan dire, baina, azkenengo urtetan hor mantendu dira, hemen inguru honetan behintzat mantendu dira eskola batzuk eta garaitzen dabe. Antolakuntza desberdinetaz, adibidez, orduko denporatan aurrezkuntza zegoen dana gela baten. Egon ziren aurrezkuntza kumeak, eta lehen hezkuntzan zikloka izango zen orduen. Orduen antolatzen duzu, begiratuta zenbait egitzen joan da, aurrezkuntzan badago ja 3 gela, eta lehen hezkuntza guztia dago banatuta maila. Txiki baten harremanak direz eskola nagusien total desberdinek. Ezagutzen duzuz ume guztizek. Eskolako ume guztizekin daukazu harremana eta ezagutzen duzuz danak bai abizenez, bai izenez. Hori da, ez dakit, umientzako beste segurtasun bat bai emoten dut, hori zuk esan. Nonora urtetan baduzu umiekin eskolaz kanpo, nagusiak zaintzen dut txikia. Ezer esan gabe. Eta hori da gauza polita eta atentzioa ditzen dugu matrikula zeu zerbitziago. Eta, mi badago zen, jarraituko dugu, baina, honino urte askotarako dago eskola. Eta, suposatzen dut, betirako nahi dut egotea.